Taupada sortu genuen duela 2 urte terdi inguru, 2022ko azaroan. Ander Bilbao eta nire arteko proiektu bat zen, bilatzen genuen gerturasun bat, hemengo jendeantzako gertutasun bat, eta bertako produktua, bertako ekoizleak potentziatu, eta produktua plazan ondo egina. Eta zerbait geneukagun buruan, ez genekigula nola sortu, lokal hau suertatu zitzaigun, eta hemen sortu genuen Taupada. Azkenean bilatzen genuen gertuztansuna, Taupada izena esaten duna, latido euskeraz, jendeak norberak zerbait sentitzea, lokal batean sartzen zenean, azkenean esperientzi bat izan behar du. Eta pentsatzen dugu, sartzen baldin batzea lokal batea, eta ateratzen baldin batzea ezer sentitu gabe, ez du esperientzia merezi izan. Orduan, gure esmoa zen, gure bezeroa Taupada bat izatea honean sartzeakoan, eta orduan pentsatu genuen lokal hau Taupada izan behar zula. Saiatzen gara, alde batik, dena eskuz egiten eta dena etxean hemen sukaldean egiten dugu, sukalderik egiten dakagu. Eta gure pintxo bereziena, atxeretik gure esmoa zen egitea talotxo bat, talo txiki bat, eta talo hori aldatzen jutea. Hasi ginen, legatz talo batekin, hartu azindako talo bat, legatz busketa bat, kimtxi eta tipula. Gure esmoa zen, hilabetean behin edo 2 hilabetetik behin, hori aldatzen jutea, baina hainbeste gustatu zen, gaur egun da mazkigu 2 urte berri talo berdinakin, talo mantentzen, eta hori da gure pintxori bereziena, ontsi bertan. Gu sartu ginen lehenengo urtean, lehenengo aldiz gidan, guretzako azkenean sari bat izan duzan, gehen mazkigun urte terdi inguru, eta gidan sartzea guretzako sari bat bezala zan, eta gero aurten bai sartu beha, 2. urtez, eta oso konten du, jenderekiko erantzuna oso nahi izan du da, interesa aurkitu dugu jendean, zer egiten genuen, zer ez genuen egiten, ezagutzera asko eman gaitu, eta egia esan oso pozik.